Jesus jauna diozuak salbatzea bidaia, erroki jauna. Jesus jauna bekatari egitera etorria, Kristo erroki. Erroki dakigula jainko guztiz antzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoio. Hoi jainko, muga jarri zenion oraingo bizitzaldiari, betiko bizirako sarrera irekiz. Apalik eskatzen duzugu, ez da garaz dezazula zure errokiaren graziaz, Josefina zure saiatzailearen izena, bizitunen liburuan, zure Senak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrere bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apokalipsis liburutik, bi Joanek mintzo bat entzun nuen zerutik, eta honela esan ziren, idatzi ezazu. Zorionekoak jaurlarengan hiltzen diren bilak. Bai, hala dio espirituak, har dezatela atxandren, beren lehietatik, lagun bai dituzte beren egite onak. Jaunak esan. Jauna zurekin, Jesu Kristoen evangelioa San Mateoren liburutik. Aldiatan, jende taldea ikusirik, mendira igo zen Jesus, eta eseri zenean, bere ikasleak inguratu zitzaizkion, eta berak honela erakusten zien. Zorionekoak gogoz behartsu direnak, beren aldeta zeruetako erreinua. Zorionekoak utzanak, berak izango dirata lurraren jabe. Zorionekoak negar egiten dutenak, poztuak izango baitira. Zorionekoak zuzentasunaren gose eta egarri direnak, aseak izango baitira. Zorionekoak errukitsuak, hauek iritsiko duteta errukia. Zorionekoak bihotzez garbi direnak, hauek ikusiko duteta jangoikoa. Zorionekoak pakegileak, jangoikoaren semei esango baizaien. Zorionekoak zuzenagatik erasotuak, hauena data zeruetako erreinua. Zorionekoak zuek, nigatik, birauka,
eta erasoka erabiltzen zaituztenean, eta gezurretan asmaalak zuentzat esaten dituztenean, poztu zaitezte eta alaitu, haundia izango data zuen saria zeruetan. Jaunak esana. Jesusek hil aurretik, are gehiago, bere heriotzaren bezperan, bere bihotzeko opairik handiena bezala eukaristia utzi zigun, meza santua, bere apostoluekin azken afaria ospatuz. Askotan elkartu izan haiekin afaltzera, baino azkeneko aldi horrek halako esanai berezia izan zuen. Pentsatu behar dugu, pertsona batek bere azken arnasa gertu daukanean, une horietan esaten dituen gauzak, egiten dituenak halako esanai berezia daukatenak. Bihotzetik ateratzen baitira. Eta halaxe izan duzan Jesusen kasua, bere bihotzetik sortu zen oparirik handiena eukaristia meza santua izan baitzen. Guri utzi nahi izan ziguna. Alde batetik, betirikotasuna, zerua, goiko ondasun horiek gogora dakarzkiguna. Bestetik, bere gorputz odolak guretzako janari ematen dizkigunak. Bere hitza guretzako argi baita ere agertzen diguna. Horregatik, esan genezake bere bihotzeko horregarekin handiena hoxe izan duzela. Eukaristia azken afarian utzi ziguna. Eta guretzako kristauentzako ezinbestekoa da. Gure fedea elikatzeko, gure kristau bizitza sendotzeko eukaristia parte hartzea. Gaurkoan Josefina despeditzen ari gara. Berak hortan izugarrizko ejemplu eman digu. Azken erarte, honea etortzen zen gauza izan dadin arte, igandero gizonatabik, hemen eukitzen genitun, txepere tokian, bertatik meza santua ospatzen gurekin zenbat jenderen alde errezatuz, esatzen dezuek guztion alde, etxeko guztion alde, beste otoitz, hainbeste errezo, bere txikitan jasotako fede sakon horrekin, eta azken arnaserarte eutsi dion fede horrekin. Gaurkoan hemen txelkatu gara, bera espeditzera. Badakigu ez gerala betikoak. Badakigu lehen edo berandugu aiatuko zaigula heriotza. Hala ere, beti da gogorra, beti da triste heriotza. Baina, kristauentzako Jesusek nahi izan du ez dadila izan itxaropenik gabekoa. Horregatik, gaurkoan, berak izan duzuen fede eta itxaropen hori eskatzen dugu jangoikoari guretzako. Gure senidearen alde, Josefinaren alde erregutzen diogu, egin daituen jangoiko onari. Evangelioan entzun dugu bezala, zoriontasuna eman nahi dugu jangoiko onari. Eskatuz gure senidea, Josefina, bere goiko zeruan euki bezala, zeruko artaldean, handik Josefinak gure aldeekin bezala.
entzun nahi dauna bihotzez egiten dizkizugun eskariak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
zuen eta jan guztiok hau ere gorpuntza da zuentzat emango dena. Afalondoa berdin organizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleek eman zien esanez. Hartza zuen eta eran guztiok hau ere odoran kalizata itun berri eta titoaren odolat. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizkide hau nire egin. Zure zerbitzuak, zure espezialitatea, orain
Zuen baimenarekin gure amatxoren bamenezko poema bat irakurriko dut, Josean hartzeko. Amaren hitz eta eskuek lehenik, begiek eta zibaiek gero, ziguten nor ginen erakutsi. Halako mendian gu maitaturik ezin garbiago erakutsi. Hain neurri badeki maitatuak izateko, norbait sakratu ginela gen baitan. Bere maitasunaren altzean erakutsi zigun, ezinezkoa zirudiena. Bera eta ni, bi izanik, nola ginen bat. Erakutsi zer den on, eder eta egiazko. Begietan zer den egiazko. Espainetan zer eder. Bularrean zer on. Amak erakutsi nor garen. Nola garenak izan atxak albotik. Ezer baino lehen, Amonarekin bizi dudan azken gertakarietako bat kontatuko dizuet. Amona zenaren erakuskari argia delako. Orain dela hilabete bat, Amonak zutik jartzeko indarrik ez zuela, ni etxe azpiko eta hilarra txukuntzen ari nintzen. Bapatean, Amona agertu zen. Horrenbesteko saioan nondik zetorren jakiteko asmoz. Zutik zegoela ikustek harritu ninduen. Aspaldi ez nuelako ikusten bera bakarrik beraino esten. Horregatik, aulki bat jarri nion. Ni bitartean, taula bat mozten ari nintzen. Eta Amonak gustora begiratzen ninduen. Burua altxatu nuenerako, Amona nire ondoan zegoen. Zutik, mozten ari nintzen taula eusten. Berak ere lanaren parte izan nahi zuela esanez bezala. Orduan, izeba etorri zen. Eta hark ere, agidurapean, bazkaltzeko ordua zela eta gora igotzeko esan zion. Amonak argi esan zion ezetz. Nik lana bukatu arte ez zuela ez zela igoko. Erantzun zion. Horrelakoa zen gure Amona. Azken momentu arte, inon ez zuen indarra, inon ez zuen indarra ateratzeko gaitu. Orain, indar eta kemen horretatik inspirazio hartuta, nire legusinek, saioak eta bereak Amona mentzeko testu bat irakurriko dizuete. Segurazki, gutariko gehienek ez dugu gogoan guretzat Amona Josekin aztenak egindako lehen bide batean, eskainitako lehen hitzak, emandako lehen osoa. Baina une hauetan aurrera jarraitzeko indarra gaitasun honetatik datorkigu. Azkenean, gure ondoran gatua da, gure bizileku bakarra. Eta Amonaren baitan zabaltzen zen leku hori zen denentzat babesleku. Beti edonoretza gutzeko, onartzeko, ongi sentiarazteko prest. Ama, Amona, lagun, emazte, gauzokide, gutako bakoitzarentzat izan zaren hori, zure bizitzan izan zaren guztia ongitu nahiko genuke gaurkoan. Hautzaroan, arrenezko susumendu eta gose pasatako erraiek bazekiten indarra zertzen. Eta indar guzti horrekin, gozatzen zegoen bizitzak eskaintzen zizun gauza txiki eta lontenaz ere. Deus ez zegoen lekutik ateratzen jakin zegoen, horregatik bazarekien edukitzearen zortea baloratzen. Eta jaiotzetik egin dugu bezala, bizitzaren alde borrokatu zara azken urte bizitatzea. Etxera bueltatu eta inguruko ez gozatzen segitu ahal izateko. Eta zahartzaroak eta gaixotasunak egiten zenituen gauzak egiten jarraitzeko ahalmena kendu zutenean, ez zintzen izkugunean, roketa horrek osoak prestatu edutatzen zenuenean, aipatzen genuen zerbait gogoratu, zure buruarekin haserretzen ziren. Inguruko guztiei orain ditugun gauzak zein balizkoak diren erakutsiz. Horrelakoak ziren gauza gotenetan zoriontasuna aurkitu zuen. Familia biztea, herriagitea, segurtasuntzea, txestea gordetzea. Hori zen zuretzat bizitzan aurkitu zenezakeen lutsurik handiena. Besteak zorion txuikusteak egin zituen zorionitzu. Orain zure inguru
giroa batzen gara, denbora eta modu hori zeraikitakoa eskatzeko. Nina indar irakatzen ikasiko dugu, zuk erakutsi duzu moduan. Zorionekoak du, odolean bali badugu zuk eduki duzun indarraren aurrera. Orain, zuk altzore izan ugaitatik ia ezer ez denean geratzen, bizitzaz gozatzeko esan dituzun ate guztiak. Guapoak, zeinen majoak, zeinen handi eta handiak gaiek eduketatik eduzun aldi batentzat gogoratzen saiatuko gara. Zuk begiratzen dituzu begiekin saiatuko gara ikusten gure burua. Zuregan aurkitu izan baituko istilu ederrean. Izan ginen aurrariek ez egiten zuk gure beharra zegoen bezain beste egiteko bengoela betzurean. Baina badakigu markesaren alaba bestia kontatuko dugunean, txiste batekin irrien dugunean, zure ahotsa eta egia gerako zaizkigula. Maite ditugunak zoriontsu guztiak toztuko gaituenean, zuk bezen sakonku maitatzen ikasi dugula sentituko dugu. Bizitzako eskolak eman zizkizun ikasgaiak transmititu dizkiguzu, eta hori eskola honetan ere zenura irezikas. Ironikoki, bizitzaz gozatzeko esatu zegunari batu zaio bere. Naiz eta denborarekin dena aldatzen den, bakoitzak bere bidea jarraitu arren, zu bidaide dukitzaren zortea gordeko dugu bihotzeko txokore batean. Agur esaten ere gutxi duguzu, eta bizi zantzaren azara ibizara, buldugu, jakitu, jabe. Orain dugunetik begira zaintzen gaituzu. Gogoan grabatuta geratuko zaitu uztailak 15 baina batez ere honenak dutik eskaini dizkiguzun urte guztiak. Akaso egunerokotasunaren arintasunean esatea ahazten dugu, eta esan gabe ere zukongi zenekien azken hitz hauek utziko dizkizugu testudu. Zaude lekuan zaudela Josuki maite zaitugu. Eta horako desbegirako entzuna, eskerrak ematen dizkizuet, barruko izenean eta familien izenean, gaur honean horizatik guztioi. Eta ohitura egin bezala, baita ere ez emango dugu, bihar bertan, Josefinaren aldean ere ezan nagusia, gogoan izango dugu bereziki, baita ere aste horretan izagun Frantziskorekin batean. Eta bukatu horretik, azken erresponsoa errezatuko dugu.
hitz egiten dizugu, mundu honetatik joan zaigun ososina zure sarritzailearentzat. Sakrifizioaren bidez garbiturik eta pekatutik askaturik, irits dezala, piztuearen betiko zoriona, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, berika zaintzatera jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren batean.